Modu eskiratzaien estea, horrek ze esan nahi du. Bueno, hemen dauzkatzute hildo batzuk edo aholku batzuk, jarraibide batzuk. Bueno, ba, emakumeak ikustarazi. Hombre, ez da dia gertatu hor eskola hortan ikusi deuna, bakearen Nobel sariak eta gizona bakarrik agertzea. Hori, gainera horrela oso gaizki irakasten egia. Zer dia bakarrik irakasten dugu. Bueno, gero, pertsonai ospetsuak, emakumezko pertsonai ospetsuak, oiei, reparatu eta bien dudu zitzegin. Eta bizi modu eredu ezberdinak erakutsi. Hau da, danak etzian, garai batean ez dakite, erdiaroan. Danak etzian, leno ikusi ditugun gerreruak bezalakoak, ba, zeuden beste lanbide batzuk, beste egin behar batzuk, bueno, ba, beste egin behar horiei, gerreruei bezain besteko garrantzia emanez, aztertzea izango litzateke egin beharrekoa. Eta, bueno, ba, balioetsi egin beharko lirateke modu naturalean emakumezkoek gehienetan, hau, tradizionalki egin izan dituzten lanak. Ze askotan, hori askotan ez duten dugu, ez emakume horrek ez du lanik egiten, eta hori adierazteko etxean egiten dula lan, bueno, ba, hori horrelakoak saiestu egin behar ditugu, ez direlako egia, claro. Eta gero, bueno, ba, familia, bikote, emakume, eta bar eredu ezberdinak erakutsi neskamutilei, ikasgelan dauzkagun aurrei, eredu asko daude, pertsona izateko eredu asko daude, familiak osatzeko modu asko, eta gauzak egiteko modu asko daude, eta horietaz guztietaz jabetzea oso garrantzitsua da, haiek naturaltasunez arditzaten eta errespeta ditzan.